Agerraldi hau eskatu dugu lurralde plangintzako sailburuak azalpenen bat eman dezan lurralde plangintzako batzorde honetan. Hain zuzen ere, lurralde plangintzako sailaren eta baita batzorde honen menpe edopean dagoen lege garrantzitsuenetako bat, lurralde antolamenduko legea, hain zuzen, beste sail batetik errotik aldatu dutelako, digutelako. Eta batzorde honetan ez delako azalpen ziztrin bat entzun gertatutakoaz. Azaroaren 5ean eskatu genuen agerraldia eta martxoaren 22 da gaur. Beraz, 4 hilabete eta erdi pasa dira Arriola sailburua. Argi dago ez duzula gaiaren inguruan azalpen handirik emateko asmorik, ezta? Ze goi mailako interes publikoko proiektuen inguruan zure ahotik gutxienez publikoki entzun ditugun azalpen bakarrak izan dira plenoan eta izan dira 4 minutukoak. Eta izan dira nik neuk egin dizulako ahozko galdera bat. Orduan, 4 minutu dedikatu dizkiozu zure lege garrantzitsuenetako baten aldaketari eta batzorde honen lege garrantzitsuenetako lege baten aldaketari, 4 minutu. Nik uste interesgarria dela abenduaren 17an, ahozko galdera horren erantzunean esan zenuena pixka gogoraraztea, ezta? PIPS delako proiektuen inguruan. Esan zenuen, figura ágil, pero también garantista, eta esan zenuen, su tramitación va a ser participativa y garantista. Beraz, PIPS direlakoak, zure ustez, Arriola sailburua, arinak, parte hartzaileak eta berme guztiekin egingo dira. Nik uste, arina izatea nahi dela nahiko argi dago, ezta? Bakarri falta genuen arinak ez izatea, ezta? Saltatzen ari zarete ohikoak diren bide guztiak eta plangintzaren gainean jarriko dezue figura berri bat eta gainera etzan arina izango, ja izango zen, erokeri bat, ezta? Azkenean PIPSen figura bidezidor bat da, bidezidor bat dira. Ez bakarrik erabili duzuen tramitazioagatik, alegia sartu zenuten figura berri hori emendakin bidez txostenak eta diktamenak saiesteko, baizik eta figura bera bidezidor bat delako. Europak jarritako etxeko lanak egin gabe dauzkalako Jaurlaritzak. Berriztagarriek gehienez ere 16% aportatzen ari dira, aportatzen dute oraintxe bertan, eta, karo, Europak esaten du 2030erako, eta 2030erako falta dira 7 urte terdi, hori bikoiztu egin behar dela, 130 iritsi behar dela. Eta esan behar da 16% horretatik, 6% inguru frankismoaren garaitik datozen hidroelektrikoetatik jasotzen dugula. Beraz, horregatik esaten dugu Jaurlaritzak etxeko lanak egin gabe dauzkala. Eta horri gehitu behar zaio hondakinen kudeaketaren kaosa, ezta? Bereziki industria zaborraren kudeaketari dagokionez. Zaldibarko hondamendiarekin izugarri larritu dena. Eta horren guztiaren ondorioz, orain Jaurlaritzak azkar eta gaizki egin behar ditu gauzak, inolako plangintza integralik gabe. Hori da PIPS figuraren arrazoi nagusia. Zeinaren lizentziak gainera, urgentziaz ere tramitatu beharko diren, jada onetsita dagoen ingurumen administrazioko legearen arabera. Beraz, arinak izango dira bai, baina Jaurlaritza honen kudeak eta txarraren ondorioz, orain presa handiagoa dagoelako. Baita ere esan zenuen parte hartzaileak izango direla. Parte hartzearen ulerkera nahiko berezia duzue, beraz. Arantxa Tapiak berak hasierako onespena emango baitie PIPS proiektuei. Eta ondoren, soilik ondoren, informazio publikora jarriko dira, alegazioak jasotzeko, eta azkenik, gobernu kontseiluak, alegia lehendakariak eta sailburuek, non Arantxa Tapiari inork ez dion kontrakoa eramango, edo zu ausartuko zara kontrakoa eramatera Arriola sailburua, behin betiko onespena emango zaie. Hau da, parte hartzea mugatuko da informazio publikora argitaratzera. Behin hasierako onarpena egin ondoren. Egingo duena Tapiak inoren iritzirik gabe, ez kontzejuena, ez udalena, ez inorena, eta hori da parte hartzea zuentzat. Hori guretzat parte hartzea baino da informatzea, besterik gabe. Eta gero bermearena, esaten duzu PIPSak egingo direla berme guztiekin.
uste barregarri samarra dela. Ze, karo, esaten da, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduko batzordeak txosten bat egingo duela, eta horrek emango diola bermea PIPS proiektuei, bere iritzia emango du txosten horretan, baina, karo, hori esan baino lehenago, esaten da, goi mailako interes publikoko proiektuak gainjarri egiten zaizkiola lurralde plangintzako edozein figurari eta hirigintzako plan guztiei. Beraz, EAEko lurralde antolamenduko batzordeak emango du iritzia, berak aprobatu edo gutxienez onetsitako plan batzuen gainetik jarriko den proiektu bati. Ez dauka zentzurik. Nahiko gustu txarreko broma iruditzen zaigu. Uste dugu hemen, erabat bermatuta dagoen gauza bakarra dela, Tapiaren unean uneko interesak defendatuko direla. Eta gustu txarreko broma ez da horra amaitzen gure ustez. Zure 4 minutuko azalpen hartan, esan zenidan, nik jarritako adibideak esageratuak zirela, edo nire komenientziara bilatu nituela. Ez da Andaluziako golf zelaiak, Madrilgo Eurovegas, Nafarroako Gendulain. Horiek ez ziren adibide honak, zezuek bilatuko duzuena ingurumen hobekuntza izango zen, ez da? Hori esaten ari zinen bitartean, goiz horretan bertan, hemen gauden legebiltzarkideo jaso genuen. Transizio energetikoko eta klima aldaketako lege aurre proiektua. Eta bertan, sorpresa. Antxe, 6. azken xedapenean, berriz ere, etorri ziren, goi mailako interes publikoko proiektuak. Dena esan behar da, gaztelerazko bersioan, euskerazko bersioan ez daude. Eda pizkat, jaurlaritza egiten arien txapuzaren erakusgarri. Bakarrik daude gaztelerazko bersioan. Ez dakit noiz sartuko zen xedapen hori. Eta oraingoan bi berritasun datoz. Ja ez dira izango sustapen publikokoak, bakarrik, eta ja ez dira izango bakarrik ingurumena hobetzeko. Beraz, atea erabat irekitzen da. Esan diguzue EH Bilduko kideoi, exageratzen ari ginela, proiektuak soilik izango zirela sustapen publikokoak, bakarrik izango zirela hobekuntza ambientalak egiteko, eta hori gezur borobila dela ikusi da. Eta zuek pasen ekiten, gutxienez Tapiak basekien. Exageratuak deitzen gintuen bitartean, PIPSen 2. bersio hau, jada maigainan prestatuta zeukan, gutxienez azaroaren 26-tik. Zeinetan lege aurre proiektu berria onetsi baitzen. Uste dugu, hipokresi ariketa baten aurrean gaudela gutxienez gai honetan. Eta oraintxe bertan, ja aprobatuta daukagun ingurumen administrazioko legea, ja horrek 1980ko lurralde antolamenduko legea hankaz gora jarri zuena, gogorarazi behar da, nola emendakin bidez jarri zenez, saiestu egin zenuten eudelek iritzia ematea, baina oraintxe bertan, eudelek iritzia eman du azken bersioaz, eta egia esan, erantzuna ikaragarria izan da, Arriola sailburua. Esaten du ez dagoela batere justifikatuta, PIPS 2.0 dei dezakegun figura hau, konstituzioaren mugak gainditu ditzakeela, zergatik interes publikotzat jotzen dena txikle baten moduan estiratzen delako, hori nire hitzekin esaten ari naiz, baina gutxi gora bera hori da eudelek esaten duena bere txostenean, eta parte hartzea oso mugatua izango dela, bide batez PIPSen lehen bersioan bezala. Hau dator sinatuta Urtaranek eta Santanok besteak beste, Arriola sailburua. Uste dugu, goi mailako interes publikoko proiektuen gai honek alor desente ikutzen dituela, baina haien artean garrantzitsuenak zure eskumena den lurralde antolamendua ikutzen dutela, eta gainera berritasun hauek dauzkagu maigainean, eta beraz uste dugu momentu ona dela, ezinbestekoa dela, zure azalpen batzuk, zure ikuspegiak gaur hemen entzutea lurralde plangintzako batzordean.